Aizu jone, kezkatuta nago. Herriko gaztetxoek esaten didate euskaraz barre egitea oso zaila dela. Jo, aparrezin badeuen gure hizkuntza jai dauka. Nik esango nuke bideoa grabatzen oso ongi pasazutela. Ikusiko ditugu toma faltsuak? Bale. 3, 2, 1, aktioa! Euskararen egun... Ez, txon! Oi, toma faltxa. Toma faltxa. Eos. Eta asko euskaraz bizi da, diraia. Mingaina hori okerro hain. Eta gaur egun beste 1.000 pertsona ikasten ari gara euskeraz. Korten! Baina, ari da asimilatzen. Gracias. Bai, eta ez jarri bikarea behide bestela zaudete bikola. Claro, bai. Igual jarri, oida, ez baino jarri hola pixka... Bai, Eta paperik gabe, ez? Euskara hizkuntza zaila zaharkitua dela esaten dute. Zaharkitua? Ezagit, falta zaiz zerbait, ez? Zaila bai, baina zaharkitua, ostras, eske... Twitterren eta Wikipedian lehenbiziko 35 arten, no? Barkatu. Interneten euskara 59garrena da. Zarra zaharkitua hor. Bai, xabat. Baldakik Euskal Herrian ez ezik mundu joz. Buenos Aires, Paris, Barcelona, Washington... Leko, leko askotan ez dut esan behar. Koekin kontra ez da. México, Barcelona... Ez di... behikin bat. Ez duk esan berriz dut. Lehenengo edizioan eskuan... Repikatu behar duzu ere bai, Itxoin. Eskurare... Hostia, zer Gogoak abukatzeko ja, venga! Aizu jone, kezkatuta nago. Herriko gaztetxoek esate dute euskaraz barre egitea oso zaila dela. Zaila? Euskaraz barre egiteko gai ez bagara, gure hizkuntza jai dauka. Pentsa? Jo. Eta zuek badakizue ez egiten duen boli batek leihotik bera? Aerobik.